Ulma taldeak Ondarea izeneko proiektua aurkeztu du Arantzazun. Ulma taldearen 60 urteko ibilbidea jasotzen dute, 6 ikus-entzunezkok eta 6 liburuk eta proiektuari buruzko xehetasunak eman dizkigu Ulma taldeko presidente Ibon Kalbok. Enpresa baten ilusioa, lana eta arrakastaren historia da hau. Beharretik sortutako historia bat, lanarekin hasi dena eta konpromisoarekin iraunduena. Pertsonen, ideien eta balio kooperatiboen historia bat. Ulmaren historia da hau. Zer da ez da, Ondarea? Bai, ilusioa handiz gaina aurkezten dugu, eta da, azkeneko 2 urtetan lanean egon garen proiektu guretzako berezia, politxa, eta da, buru askoren artean da, azkeneko, Ulmako historiako ibilbidea jaso, eta nolabait datuak, ibilbide historikoak, egon diren erabakiak, hartutako erabakiak, historian zehar jaso, ordenau, koherentzia bat eman eta finkatzia, ez? Eta hola, nolabait jakin nondik gatozen. Nondik gatozen, gero nora joan nahi dugun erabakitzeko, ez? Orduan, lan hori dela 2 urte hasi ginen gutxera lanian, eta gaur ja, lana bukatuarekin, gure parte hartu duten, eta hor ganuen, eta Ulma taldean ordezkarien aurrean aurkezteko ekitaldi bada, gaur daukagu. Eta Ulma ez da nondi datorren, okerrez baldin dago 1961 sortu zen, eta ordutik ez, gaur arteko ibilbide hori erakusteko, okerrez baldin dago 6 ikus-entzunezko eta 6 liburu dira egin dituztenak. Hori da. Formatu ezberdinetan jasoko dugu. Hor gertatzen zena zen, Ulma proiektuan sartzen zarenean, urtien poderioz, pixkanaka, lankideak, oinatiko jendeakin, eta ezagutzen duzu, pixkanaka historia dena, ez? Baina, pentsatzen genuen, hori nolabait jasotzia eta dokumentatzia garrantzitsua zela. Eta hor, formatu ezberdinetan, ez? Bideo batzutan, hamarkadaka jaso dugu, 6 hamarkada, Ulma hasi 1949 urtean hasi zen, 6 gaztek tailer mekaniko txiki bat martxan jarri zutenean, eta gaur egun bihurtu da proiektu oso handi batian, ez? Eta dimentsio batekin eta transcendentzia handiakin, ez? Hor egon dira erabaki asko, hor egon dira evoluzio asko, hori dena jaso dugu, bideo batzutan, ikusentzuneko batzutan, gero formatu liburuetan ebai, artikuletan, fitxa batzuetan, eta helburua da jartzia, gure lankideei, gaurrengoei, oiei, eta Oñati eta Otxandioko herriai, eta orokorrean gizarteari, ez, eskura jartzea. Eta ez dakit ez da, 6 ikus-entzunezko liburu hosek gauze iguela jaso zalde ben? Informazio berdin-berdina ez da, baina antzekoa. Ikus-entzunekoetan jasotzen da markadaka, eta gero artikuletan ikus-entzunekoetan ikusten dena eta zer gehiago etortzen da, jasotzen da. Bitxikeri moduan esan dezaket, azkenean olako proiektu handiak, ez? Eta, inguruan dauzkagun kooperatibetan antzekoa izango da, ez? Zera zeinen adia, ez? Ez dira, denon adia eta ez dira inorenak, ez? Hor dago ondarea, dago legatua, ez? Nolabait erreleboa, ez? Belaunaldi batetik bestera pasatzen den proiektua, ez? Eta hori nahi izan dugu, nolabait, pieza eskulturiko batean jasotzia, eta, lehiaketa bidez kooperatiban zabaldu genuen dela hilabete batzuk, eta, jaso genituen hor zutu badatzen 20 bat proposamen. Eta azkenean, irabazlia izan da, hori, hartu du, atletismoko probetan eta betzen den releboko kontzeptu horrekin, ez? Ondarea legatu kontzeptu horrekin, pieza eskulturiko txiki bat indugu, eta, hemen, aitortza bat egingo dugu parte hartu dugu guztioi, baina bataldeko lehendakari horien bereiek hartuko dute, ez? Denon izenian aitortza hori, eta pieza hori emango diogu. Lehendakariak eta alkatiak, Oñatiko alkatiak eta Otxandioko.
Eta 6 hamarkada, ez da, Ulmak zer nabarmenduko zenuke, zerrekin gerauko zineke? Gauza askokin. Zaila dola laburtzia, oain bertan zerekin gatuko nintzateken. Lehenengo dimentsio aldaketa, ez? Gaur egun gure proiektuan 5.600 pertsonak parte hartzen dute, 5.600 familiak, hartu duen dimentsio oso handia da, ez? Baina proiektua bera oinatin hasi zen, gerra ostian eta egoera oso berezi batian, tailer txiki batetikan, orduan bilakaera izugarria izan da, ez? Ze esango nuken? Gure izaera, ez? Oso baiarara errotuta dagoen proiektua dela, urten poderio sartzeko erabaki askoren ondorioa dela, eta gero horrek sortu du talde bat oso berezia, ez? Negozio ezberdinak, sektore ezberdinetakoak, tamaino ezberdinetakoak, baina helburu batzuk partekatzen dituztenak, ez? Eta helburu horiek, hori da, ez? Ez da momentu batean hartuko erabakia baizik eta 60 urte hortan, horietan pixkanak hartu dian erabakia dira. Eta 6 ikusentzunezko, 6 liburu aipatu ditugu, baina behin aurkezpenan ondoren webgune bat eukiko. Asmoa da, hori da, bertaratzen dienei, fitxa eta dokumentu horiek banatuko ditugu, baina asmoa da nolabait jartzia eskuragarri web orrialdean, Ulma taldeko web orrialdean ikusentzuneko horiek, Ulmako langile guztieri, pentsatu guk 5.600 pertsonaietatik erdia baino gehiago igual, erdia baino gutxiago, erdia gutxora kanpoan daudela, ire bai, helarazteko aukera eduki dezakegu, ez, da proiektua kontatzeko, eta ez bakarreko baizik eta Teotxandeko herriari, baiaiari, eta orokorrean interesa eduki dezaken edo zeinentzat. Eta ekitaldi ere, Arantzazuke, pixka berez izain duzte, bai musika, abez batzak, ez? Nahi izan dugu, gure adien gauzekin, ez? Azteko Arantzazuen elkartzen gara, guretzako oso leku berezia delako, eta, gauza asko egiten ditugulako hemen, ez? Lanea askotan, gure eguneroko lanetikan, deskantxu bat behar dugunean eta atea bargareanean, askotan Arantzazura etortzen gara, ez? Eta, honako leku batean, beti ematen du aukera, beste gauza batzutan zentratzeko eta lantzeko. Uste dut, gaur ospatzeko eguna dela, eta, ondo pasatzea espero dugu, así que... Eskerrik asko, Ibon. Zuei. Mila 1961ean, 6 mekanikari gaztek proiektu bat jarri zuten abian, eta beren inizialekin bataiatu zuten proiektua. Ez dakigu zer asmo zuten bizimodua ateratzeko bide bat lortzea zarago. Dakiguna da, 60 urte geroago, haien proiektua apala gaur egun 5 kontinenteetan nazioarteko proiekzioa duen Euskadiko enpresa talde kooperatibo garrantzitsuenetako bat dela.